Bai. Bueno, hori esan da, Silvia Pérez ere aurkezten dizuen, nerekin batera gaur prentsa horreko honetan parte hartuko du, errepidetako zuzendaria bera da. Eta gaur azken finean gatoz, bueno, ba, abuztuan egingo ditugun bi interbentzioen berri ematea, azkenean egingo ditugu lanak bai Loiolako zubibide batian, baita ere N bat errepidean dagoen beste zubibide batian, esan beharra dako, bueno, ba, Gipuzkoan badauzkagula ba, bide sare moderno eta berritu bat, baina badauzkagula ere, bueno, ba, garai bateko hainbat azpiegitura. Kasu honetan, 70garren hamarkadetako bi azpiegiturari buruz ari gara, eta bueno, ba, denborak eragindako higaduraren ahala, ba, azpiegitura hauek berritzen hasi beharko gara, eta Gipuzkoan ere, bueno, ba, ziklo berri batean aurkituko gara, nun birgaitze lan batzuk egin beharko ditugun, ba, garai horretako edo garai bateko azpiegitura horrek ere modernizatzeko. Eta kasu hau izango da, bai Loiolako Gipuzkoa 20 errepide horretan Urumea ibaiaren goikaldean hemen ikusten duzuen bezala zubibide horretan egin beharreko lanetan, eta baita ere N batean egingo ditugun beste lan batzuk egin beharra. Abuztua baliatuko dugu ere bai, esatea, bueno, ba, abuztua delako normalean eguraldi ona egiten duen hilabete bat, agian ez da kasua hilabetenetakoa, baina bai eguraldiak lagundu egiten du horrelako obrak egiterako garaian, eta baita ere trafikoa jetxe egiten delako. Eta azkenean kaltetu nahi ditugulako alik eta gutxien, ba, egunero lanera doan bueno, ba, pertsonei. Hau esan da, Loiolarekin hasiko gara, 2021 urtean azpiegitura sailak dagoeneko, bueno, ba, birgaitze plan batekin hasi ginen bide zubi hau, ba, berritzeko helburuarekin, eta ikusi zen beharrezkoa zela edozein plangintza egin aurretik bide zubi hori aztertzea eta azterketa sakon bat egitea. Batez ere kontutan izan da bide zubia luzea dalako, kilometro bateko luzeara daukalako, hainbat soluzio tekniko ezberdin batzen dituen bide zubi bat dalako, eta batez ere konturatu ginen ere, bueno, ba, Urumearen gainean dagoen zati horretan, ba, ikuskapen berezi bat egitea beharrezkoa zela. Horregatik zubi hori instrumentalizatu egin genuen, eta instrumentalizazio horren ondorioan orain ikusi dugu, bueno, ba, higadurak eragindako kalte batzuk daudela, eta beharrezkoa dela lehentasunezko behin-behineko aktuazio bat egitea behin-betiko obra egin baino lehen. Eta gaur esplikatzera gatozena izango da behin-behineko aktuazio hori, egin beharko aktuazio hori zen izango den. Helburua batez ere izango da zubiari laguntzia, puntu batzuetan pasatzen diren bueno, pisu hori eusten, ba, azkenean trafiko asko jasaten duten azpiegiturak dialako, eta pisu horiek eragiten dituzten kargak hobetu banatu egin behar dielako. Behin-behineko aktuazio honen aurrekontua izango da 4.840.000 eurokoa, bezbarne, eta lan hauek irango dute gutxi gora bera 5-6 hilabete. Eta oin bai, lan hauen xetasuna emateko, ba, Silvia Pérezek lagunduko digu. Lagundu behar diogu pisu horiek eusten, eta hortarako 6 puntu diferentetan zutabiak, euste zutabiak jarri behar ditugu. 6 puntu horietatik 4 ibaian bertan daude, eta horretarako pues, egin behar ditugu bi plataformatan ikusten dituzen, bi plataformen azpian ikusten dituzuen 4 peninsula horiek. Peninsula bakoitzean 5 zutabe joango dira, kasu hortan izango dira TM 500 motatakoak, bakoitzak 50 tona jasaten dituna, eta altuera, gehienezko altuera, ba, 7 metrotatik 15 metrora bitarteko izango da, ba, ba, zubibidearen alturaren arabera, eta peninsulak nola gelditzen diren arabera. Eta gero, beste bi puntu izango dira, ja lehorrean, bat ur kirolaken edifizioaren atzean, hoi da Gasteizko barkatu Irungo norantzkoan, eta Bilboko norantzkoan, ba, bueno, ba, beste puntu bat. Hoietan, beste zutabe txikiago batzu jarriko ditugu, TM 105 direnak, bakoitzak 12,5 tona jasaten dituna, eta urkiren inguruan ba, jarriko ditugu 44, eta beste puntuan jarriko dira 12. Totalen izango dira 36 TM 105 altuera, gehienezko altuera 5 metrotakoa, eta besteak TM 500 izango dira 20 pentsula bakoitzeko 5. Irailean, hoi obra hau abuztuak baten hasi nahi dugu,
esan bezala, 5-6 hilabeteko epea aukiko du, eta nahi deguna da, ja, bigarrengo fasea behin betiko soluzioa lantzen hasi irainen bertan. Hale, planifikazioarekin hasiko gara, behin betiko obra hori oso, oso, komplexua izango da, eta denbora emango digu, batez ere, bueno, obra beak bai, baino azterketak eta idazketak, proiektuaren idazketak denbora emango digu. Bai, nabarmentzea, bueno, ba, egon garela, bai nola ez, ezta? Bai, segurtasun sailarekin elkarlanean, Jaurlaritzako segurtasun sailarekin, baita be, Gipuzkoako udalarekin, Donostiako udalarekin barkatu, zeren eta oso garrantzitsua izango da, behin betiko obra hau egiten dugun bitartean, 5-6 hilabete irango duen obra egiten dugun bitartean, trafiko arina bai pasatu ahal izango da, baina trafiko astunak galarazita aukiko du, bertatik paso egitea, ba, obraren konplexutasuna medio, eta beti ere segurtasunaren ikuspuntutik. Orduan, bai, bueno, ba, beharrezkoa izango da, eta bisua ematen diegu garraiolariei ere, mesedez errespeta dezaten ba, pasu hau, behin betiko obra amaitzen dugunean, bai pasatu ahalko dira ere astunak, baina obra hauek irauten duten bitartean ez, eta esan bezala, bueno, ba, elkarlanean ere egon gara Loiolako bizilagunen ordezkaritzarekin, baita be, Zubiazpian kokatzen den Urkirolakoekin, ba, beti be, bueno, horrelako obra baten garrantzia azalduz, eta egin beharreko esplikazio guztiak emanez. Orduan, obra honen berri emanda gero, pasatuko gara ere, bueno, ba, beste zubi bide baten interbentzioan egingo dugu, hau izango da Andoainen, ene batean, kasu honetan ere ikusiko dugu pantailan, hortxe hori da zatia, kasu honetan ere berdin, aurkitzen gara 70garren hamarkadako estruktura baten aurrian, eta kasu honetan ere, bueno, ba, beharrezkoa izango da, subipeian, hau da, beko aldian konboketa batzuk egitea. Interbentzioa izango da motzagoa, eta horregatik baliatu nahi izan dugu abustua, badakigulako errepide honetadikan ba, trafiko asko igarotzen dela, eta gure asmoa badalako abustuan lanekin amaitutzat ematea, eta irailean berriz ere, bueno, ba, trafikoa ba, ondo bideratzia. Hori da gure asmoa, eh? Espero dezagun, ba, plazuak betetzia, eta, bueno, ba, ez dugitza, sorpresarik. Bypass bat egingo dugu, eta horregatik garrantzitsua izango da, edo garraio publikoa erabiltzia, edo bide alternatiboak erabiltzia, ze azkenean bypassak bai, bueno, ba, ilaraketa sortu alditxualako, eta azkenean bertan egingo dugun interbentzioa, eta gero plano batean Silviak ere hobeto esplikatuko dizue, baina izango da, zubiaren tablero altzatu egingo dugu, katu batzuekin altzatu egingo dugu, behian egingo dira konponketak, bai izango da obra bat agian jendiak, bastala konturatuko asko ez, zer egiten ari diran, ze azkenean gu zubi behian ibiliko gara, eta horri ba, jendiak ez du ikusiko. Baina egingo duguna pixkat altzatu, zubi behian konponketak egin, eta tableroa berriro ere bere lekuan ipini. Xetasunak eman ibaldi maituzu, Silvia? Azpimarratzeko da, obranek bi fase edukiko ditula, ez aurreneko fase hau izango da tableroaren altxatzena, abuztuan batetik 31 bitarte hortan egin nahi dugu, zehatuko gara egiten, porque bueno, epe laburra da, baina bueno, hori da gure helburua, ez. Eta azpimarratu behar da, ematen du oso erresa, ez? Mozten dut tableroa, altxatzen dut, konpontzen dut, eta jaisten dut, baino oso komplexua da. Horra azpian, altxatu baino lehen, altxatu alizateko, jarri behar dira baita zutabe batzuk, aurrekokin konparatuta beste batzuk dira, baino zutabe batzuk jarri behar dira, katu hidrauliko batzuekin, gorant katu hidrauliko dituzenak, eta katu horiekin altxatuko dugu tableroa. Oso operazio konplexua da, hori, kontua honi izin barra dago, hor zehozer mugitzen bada edo ez da ondo egiten, pero berriz ere bere baitan tableroak gelditzeko, pues arazoak eukik ditzazkegulako, ez? Orduan, bueno, ba, operazio hori kritikoa da. Orduan, egingo dugu aurreneko bi astetan sartuko dugu trafiko guztia Irungo norabidean, eta Gasteizko norabidea konponduko dugu, eta bigarrengo 15 aldian, azkeneko bi astetan, alderantz izango dugu, bai pasa aldatu, eta trafikoa jongo da zan Gasteiz biden, eta lan egingo dugu Irungo norantzkoan. Eta hori da aurreneko fasea. Bigarrengo fasea izango da, bueno, tableroak, zubi horrek eta euskara uste sistemak, egokitu nahi ditugu gaur egun dagoen araudira, ez? Eta hori egiteko, guain gaur egun dagoenak egin behar da noski, baina losarea ere indartu egin behar da, ze araudia betetzen duten uste sistema horiek
astunagoa dira eta zubia prestatu behar dugu hori eusteko. Eta, bueno, eta gero bukaeran firmea ere birgaituko da. Hori izango dira beste hiru hilabete. Horretarako ez dugu behar bai pasa, bai okupatuko da bide bazterra. Orduan horrek estutasuna ekarriko du, bi herri mantenduko dira, baino eskatzen dugu mesedez arretaz gidatzeko puntu hortatik. Vale, bai pasak ekarriko dituen debekuak edo eraginak, ez, trafikoarekiko. Diputatuak esan duen bezala autoilarak aurreikusten dira, nahiz eta trafiko gutxien dagoen hilabetea izan, trafiko asko dago, da horregatik eta obraren seguridadegatik ere, ba, astunek debekatuta eukiko dute, kamioiek debekatuta eukiko dute goizeko seietatik gaueko hamarrak arte hortik pasatzea. Gau ez bai pasatu ahal izango dira, baina egunen zehar ez. Eta horregatik, ba, bide alternatiboak proposatzen dira, gomendatzen dira, ez, segun eta nundik edo nora zuazen. Ba, jatorria baldin bada Nafarroa, ba, bi bide izan daitezke, A15 eta A10 barkatu, Sakanako autobidea eta A15, eta bueno, ba, N1 Olaberri arte, A6-6, AP1 eta AP8. Hor kontutan eduki behar da, garraio bereziak baldin badira, bigarren bide hori hartu behar dutela, ze A15-etik baita, beste obra dela eta bueno, ba, tamaina murrizketa dauzkagut, egual urtik ere ezin dira pasa. Gero Goierritik baldin bazatoz A6-6, AP1 eta AP8 gomendatzen da, eta Arabatik baldin bazatoz noski AP1 eta AP8. Bai, informazio kanpaina bat jarriko dugu, berari, irratietan, hau da, bueno, ba, jendea ondo informatuta egon deixen, garraiolari enpresekin egon gara, bertako edo inguruko, ba, industria astunak dauzkaten enpresekin, bueno, ba, abisuak garrantzitsua dielako beraiek ere jakitia, ez, zerrekin aurkitu daitezen. Eta esan bezala, bueno, ba, Gipuzkoako errepidetan ziklo berri baten aurrean aurkitzen gara, ba, tokatuko zaigulako ere, ba, markadak dauzkaten azpiegitura hauek berritzia eta eguneratzea, ez, gaur egungo parametro modernoetara, eta horretan lanean ari gara, eta udazkenean aurkeztuko dizuegu, ba, berariz planifikatzen ari garen, bueno, ba, lan kalendarizatu hori edo plangintza berezi hori. Y bueno, en castellano me comentan un pequeño resumen. Como decíamos, bueno, contamos en Guipúzcoa con una red de carreteras seguras y modernas, pero es verdad que también tenemos, bueno, pues diversas estructuras que ya son de los años 70, que ya tienen varias décadas y que nos va a, bueno, que vamos a necesitar actualizarlas a los parámetros actuales, modernos y sobre todo que tengan en cuenta la seguridad, ¿no? La seguridad de todas las personas que tienen que pasar y todos los, bueno, pues camiones y que tienen que pasar por ahí todos los días. Por eso las actuaciones que vamos a hacer ahora en agosto, tanto en la N1 como en la Guipúzcoa 20, van a ser con este objetivo, la de estructurar o la de remodelar, vamos a decir, esas estructuras de antaño, esos viaductos, y estamos trabajando en una planificación a largo plazo que os presentaremos en otoño. Zakit galderari daukatzuen, ulertu dan. Badaukatzu erderaz komentatzea, ze afekzio izango duten bi kasuek kamioientzat. En el caso de la obra de la G20, no va a ser necesario cortar el tráfico a los vehículos ligeros, pero sí a los pesados, a todos, incluyendo el transporte público, ¿vale? Por cuestiones de la propia seguridad de la obra y la complejidad que en ella tiene. En el caso de la obra de la N1, los camiones van a ser los que no van a poder circular de 6 de la mañana a 10 de la noche. Sí que pueden circular durante la noche, pero durante el día no. Y antes, sinceramente, no sé si lo he dicho, pero no sé si lo hemos dicho, y ahora creo que es importante recomendar las rutas alternativas, sí lo hemos comentado, pero el transporte público, ¿vale? Sobre todo las personas que tengan alternativa de no coger el vehículo, ¿no?, privado, y puedan utilizar el transporte público, pues lo recomendamos, por supuesto, porque a pesar de que no vaya a haber camiones o tengan prohibido, salvo los de origen destino, obviamente, se prevén que vaya a haber problemas de tráfico. Entonces, si pueden evitar pasar por allí, mejor. Galderarik,
Ba, eskerrik asko danoi.